arnaza hartu. Poliki, mesedez. Arnaza, bota. Egon dezagun zure temperatura, Steffi. Okay. Steffi, gaur ospitalean geratu beharko zenuke. Ongi. Osatu laster. Kaixo, Steffi. Kaixo, Dasha. Ospitalean nago. Ekar diezadazu goxoki eta gominola batzuk. Bidean nago. Goazen, hartzatxoa. Kaixo. Kaixo, Dasha, nola lagun zaitzaket? Steffi, bizitatu nahiko nuke. Zer da zure eskutan dagoena? Jostailu bat eta goxoki batzuk dauzka. Goxokiak ez daude baimenduta ospitalean. Eskerrik asko hartzagatik, baina non daude goxokiak? Barkatu, Steffi, goxokiak ez daude baimenduta. Oh! Biba! Kaixo medikua. Kaixo berriro, Dasha. Hartzatxoa berriro, baina non daude nire goxokiak? Sorpresa, sorpresa! Oh, gominola, eskerrik asko, goxokiak goxoak dira. Ez horregatik, agur. Goxokiak ez daude baimenduta. Goxokiak kaltegarriak dira zure osasunerako. Hau ezin duzu jan, Steffi. Kaixo, Steffi, goxokiak agortu zaizkizu. Dasha, medikuak nire goxoki guztiak eraman ditu. Ai ama, ekar diezadazu gehiago. Ados, Steffi, zerbait pentsatuko dut. Goxokiak, ideia bikaina daukat. Kaixo mediku. Ni naiz berriro. Kaixo, Dasha. Loreak eta liburu bat dauzkat Steffirentzat. Ah, liburua interesgarria. Dasha, ez aldakizu goxokiak osasungaitzak direla. Loreak zuretzat, Steffi. Zergatik ez goxokiak. Marshmallowak, oi ama, zein gozoak. Dasha, Steffi, zer gertatzen da hemen? Ai, nire sabelea. Sabela daukat gaizki. Ai umeak, zer egin duzue ikus dezagun nola zaudeten? Gogoratu umeak, goxoki asko jatea ez da osasungarria, orain ospitalean geratu behar zarete ere. Ai ama. Orain ni ere ospitalean nago. Dasha, Steffi, goxoki asko jan dituzue, orain zuen temperatura neurtu behar du. Orain 5 minutu itxaron behar dugu, itzuliko naiz. Mamam, zein gozoa. Kaixo Dasha. Kaixo Alex, ez jan goxoki asko. Ez jan goxoki asko, bale. Ai, ez nau ulertu. Nire sabelea mina egiten du. Zer gertatzen da? Ikaragarria. Ai bala. Esan nizuen umei goxoki asko jatea kaltegarria dela zuekentzat. Ai. Kaixo. Zagarra. Au. Aita.
Steffi, zer gertatzen da? Ezin dut zagarraian. Hortza min ematen didalako. Oh, berandu da dagoeneko. Baina bihar, dentistara joango gara. Gabon, maitea Gabon. Gabon. Steffi, esnatu. Steffi, dentistarako ordua da. Ez da pentsatu ere ez noa. Nora zaitez? Excuse me? Steffi, berandu iritsiko gara. Ideia bat daukat. Non zaude, Steffi? Barkatu. Neskatxa bat ikusi duzu. Zure modukoa. Bai, bide horretatik joan da korrika. Eskerrik asko. Oops. Itxaron pixka bat. Excuse me? Zein neska argia. Ja harrapatu nau. Horietako batean eskutatuko naiz. Aizu, ez nuen hau lehenago ikusi. Uste dut Steffi horietako batean dagoela. Baina zein? Steffi, non zaude Steffi? Jainkoa, barkatu, benetan sentitzen dut. Barkatu, mesedez. Kaixo, kaixo. Zer egiten duzu hemen? Jolasten ari gara. Ez zenukete hor egon behar. Atera. Aizu, eskerrik asko. Aizu, Steffi. Steffi, ez dago denborarik eskutaketan solasteko. Dentistara joan behar dugu. Esan dut ez naizela joango. Ez izan beldur. Zer dago hor? Non dago, zer dago? Non dago? Ezer ez? Ai karamba. Aha. Eskutatzeko leku hobea aurkitu behar dut. Ideia. Aitak ni naizela pentsatuko du. Steffi, non zaude? Berandu ezin gara iritsi. No way. Oh, ondo, ulertu dut. Steffi dentista beldur da. Baina non da dago Steffi? Oops. Excellent. Agian, azpian dago. Ai, kaixo. Hemen duzu. Etorri ona, Ez, mesedez. Beldur naiz. ez kezkatu. Dena ondo egongo da. Goazen dentistara. Hartuko dugu zure panpina gustukoena zurekin, ez beldurtzeko. Non dago nire panpina? Hemen, daukazu. Fantastic. Ideia.
Orduan, Steffi, prest zaude? Steffi, hemen goaz berriro. Hey! Steffi, beti egongo naiz zure ondoan. Ez kezkatu, goazen. Ongi, aita. Ez beldurtu, Steffi! Steffi, agurtu medikua. Ez izan beldurrik. Kaixo, nola sentitzen zara? Kaixo. Ez kezkatu, eseri mesedez. Ez. Ez beldurtu, oso jatorra da dentista. Eta jostailua eraman dezakezu zurekin. Oops! No way! Fantastic! Begiratu ditzagun zure hortzak. Ireki ahoa. Excuse me? Hey! Fantastic! Ez dituzu hortzak behar bezala zaintzen. Nola egin erakutsiko dizut, eta ondoren zure hortzak sendatuko ditugu. Bai, medikua. Hortzak aldizka eta ondo garbitu behar dituzu, eta hortzeskuila hau behar duzu horretarako. Hortz bakoitza garbitu behar duzu, zuk zeuk saiatu nahi duzu. Bai, noski. Amaitu dut. Janaria hortzen artean itxatzi daiteke, eta zaila da ateratzea. Saiatu hortz, ari hau leku zailak garbitzeko. Mediku, amaitu dut. Ongi egin duzu, orain urrengo mailarako prest zaude. Ados, medikua. Azken urratz bat hortzak garbi-garbi usteko, hau garbiketa. Proba dezagun. Hori geratzen diren germenetarako bakarrik da, prest zaude. Ai, gu. Eta orain sendatuko ditugu zure hortzak. Bai, prest nago. Ireki ahoa. Excellent! Zure hortzak prest daude. Nola daude gauzak hemen? Bikain. Stefik asko ikasi du bere hortzak zaintzeaz. Beraz, orain etxera joan gaitezke. Eta joan aurretik opari bat daukat zuretzat. Hortzeskuila eta hortzetako pasta. Eskerrik asko. Goazen. Eta ez ahaztu hortzainketaren arauak. Aita arrazoi zenuen, ezen beldurgarria izan. Medikua oso jatorra izan zen. Aitak beti du arrazoi. Eta orain hortzak garbitzeko garaia da, agian Alex eta Dasari irakatsiko diezu. Noski, errepikatu nire atzetik. Ados, Steffi. Excellent! Ongi egin duzu. Fantastic! Zain ezazu zure hortzak, agur. Agur. Oh no! Amonatxo. Maria, zer gertatu da? Tripako mina daukat.
Medikuarengana joan beharko genuke. Wow. Kaixo, nola sentitzen zara? Tripako mina daukat, eta aurpegian orbanak ditu. Ulertzen dut, badut zerbait zuretzat. Honek lagunduko dizu. Aupa, oso modernoa dirudi. Kaixo, Robi dut izena, eta zure osasun laguntzaile pertsonala naiz. Itxaron pixka bat, zure gorputza eskaneatzen ari naiz. Abisua. Elikagai osasungaitza detektatu da. Maria, janari lasterra gehiegi jaten duzu. No. Zer egin behar du? Janari azkarrak ez bakarrik obesitatea, hile eta bihotzeko arazoak eragin ditzake. Baita, larrua azalarentzat ere txarra da janari azkar gutxiago eta osasungarri gehiago jan behar duzu. Eta dena ondo egongo da. Ados, ahalik eta ondoen egingo du. Hau zuretzat da, zaindu zure osasuna. Eskerrik asko, doktore. Nire janari gogokoena. Ez, janari lasterra ideia txarra da. Hobe da. Oso simplea da. Patata frigiduak nahi ditu. Ideia bat daukat. Begira. Tada. Aupa, goxoa. Robi naiz, zure osasun laguntzaile pertsonala. Zure gorputza eskaneatzen ari naiz. Emaitza onak dituzu. Janari osasuntsua bikaina eta goxoa da. Ideia hobea daukat. Egin ditzagun irabiatuak. Irabiatuen momentua. Irabiatuen momentua. Prest al zaude. Zer iruditzen zaizu banana irabiatua? Bikain dirudi. Banana. Marrubi bat. Eta esnea. Eta estia. Ongi, estia. Wow. Nahastu dezagun. Zure irabiatua prest dago. Goxoa. Kiwi irabiatua nahi dut. Ongi. Kiwi. Banana zati txiki bat. Zagar bat. Ongi. Eta esnea. Eta nahastu. Fantastic. Dasha, zure irabiatua prest dago. Gozoa da. Excellent. Urratz irabiatua nahi dut. Ongi. Urratxak. Eta marrubibi bat. Fantastic. Eta esnea. Eta noski nahastu. Aupa, more kolorea. Alex, zure irabiatua prest dago. Gustatzen zait. Ongi bai, baina azenarioak zer, egin dezakezu batido bat haiekin. Noski, osasuntzuena. Azenarioak, zagarrak eta ura. Nahastu. Excellent.
goxoa. Hey! Goxokiak gustatzen zaizkit. Zertatik hasi beharko nuke. Agian biak. Nire hortza min egiten du. Iban, ondo alzaude, dentistara joan behar dugu. Kaixo, zer gertatzen da? Nire hortza mina ematen hasi zen goxokiak jaten ari nintzenean. No way. Utzi ikustera, ireki ahoa. Oops. Dena argi dago, kariesak dituzu. Oh, ez, zer egin behar dut orain. Azukre gehiegi jaten duzu eta horrek zure hortzak hondatzen ditu. Horregatik oso gutxi jan behar duzu. Baina goxokiak gustatzen zaizkit. No! Zerbait gozoa nahi baduzu, hobe da estia jatea, ordezko ona da vitamina ugari duelako. Ados. Gainera, egunean 2 aldiz ondo garbitu behar dituzu hortzak eta hauetako bat zuretzat da. Aukeratu zein nahi duzun. Hau. Eskerrik asko, doktore. Agur. Oso gogoko ditut, baina ideia txarra da, zerbait gozoa nahi dudalako, baina azukrea kaltegarria da nire hortzentzat. Zer berri, anaia, saiatu hau. Fantastic. Wow! Oh, yes. Saiatu dezagun. Hain gozoa eta osasuntsua. Wow! Oops. Nire begiak. Zer gertatzen da? Hey! Steffi, zer moduz? Oh no! Oh, ez, joan gaitezen medikuaren era. Wow! Sartu, mesedez. Kaixo. Zer gertatzen da? Nire begiak min ematen dute. Ongi, begiratu ona. Oops. No way. Ez dut ondo ikusten. Zure begiarazoak pantaila denbora gehiegizkoaren ondorio dira. Erloju iratzargailua erabili beharko zenuke tabletarekin denbora gehiegi ez pasatzeko eta begi ariketak egiteko. Ez dut gehiago erabiliko tableta denbora luzez. Agur. 30 minutu igaro ondoren. Fantastic. Atseden eman behar diet. Excellent. Wow! Awesome. 30 minutu pasa dira. Nire begiek atseden behar dute. Uste dut gaixotu naizela. Oops. Amona, ez dulka ari zara. Badakit zer egin, itxaron une bat. Excellent. Belartea amonaren txar. Wow! Estia vitaminetan aberatsa da. Ez dula sendatuko dizu. Excellent. Hemen duzu. Eskerrik asko. Askoz hobeto sentitzen naiz. Zaindu zure osasuna. Goiz zoragarria da. Itsasgarripok daukat. Itsasgarripok daukat. Itsasgarripok daukat. Itsasgarripok daukat. Egunon, nola lagundu dezaket? Itsasgarripok daukat. Itxaron, bidean gaude. Lehen pazientea daukagu. Bai. Aurrera, azkarrago. Oh,
Azkar sartu dezagun. Ez dut inoiz hau ikusi. Ni ere, bai. Benetan medikuak zarete? Bai, noski. Formulario hau bete behar duzu. Oh, yeah, okay. Zer behar dugu. Ez dakit zer behar dugun. Jantzi besterik ez. Okay. Amaitu dut. Ez dugu ezer. Ez dugu ezer. Egoera oso larria da. Neurtu dezagun temperatura. Hondamendia. Oh no! Lasai, lasai. Zer, ezin da izan. Ez dut sinesten hau. Zure ikusmena egiaztatu behar dugu. Benetan medikuak zarete? Bai, noski. Bai, noski. Egon hemen. Itxi begiak. Zer ikusten duzu hemen? Zaldi bat ikusten dut. Zer ikusten duzu hemen? Auto bat ikusten dut. Zer ikusten duzu hemen? Krokodilo bat eta tximu bat festa egiten ikusten ditu. Zer, erradiografia bat behar dugu. Erradiografia bat behar dugu. Ez dut inoiz hau ikusi. Hau uste nuena, baino larriagoa da. Begiratu dezagun bere belarritakoa. No way. Zer, dantzan ari den igel bat da. Kaixo, lagundu dezakezue hauetan benetan medikuak bazarete. Ulertuta. Aurkituta. Atzak gurutzatuta lagunduko duela. Lasai, ondo egongo zara. Itxasgarri gehiago dauzkat. Uste dut krema iraungi dela. Behi plana egiteko unea da. Memem, arrazoi duzu, laguntzailea. Funtzionatu du. Sinetsi ezin dut, osasuntxunago. Atxi! Doktorea, pegatina bastanga duzu. Pegatina bastanga daukat. Ups, barkatu, dok. Mediku bat behar dut. Zu zara gure doktorea. Baina badakigu nola konpondu. Zehazki.
Beno, eskerrik asko, neska. Utzi. Zaindu zure osasuna eta ez gaixotu. Kaixo. Zer, non dago nire haurtxoa? Ez haur bat. Aupa hemen zaudete mutilak kaixo ye. Irubi bat, Joan. Ez. Zauria daukat. Dasha gaixoa lagundu egin behar dizut. Kontuz ibili behar duzu, Dasha. Bale, Ados eskerrik asko, aita. esan dut, kontuz. Xolas bat jolastu dezagun. Zer joko? Leher ezazu puxika. Bale. Au. Ai, zauritu naiz. Ez itxaron pixka bat. Eskerrik asko. Askoz hobeto sentitzen naiz. Maria, arrapaketan jolastu nahi duzu? Bai. Aita goza dezagun. Zer da hau? Min daukat. Utzi laguntzen, Alex. Ikus dezagun zer berri dagoen Bania Mania Kids aplikazioan. Taukeratu dezagun hau. Aitak zauri bat du. Erabili dezagun benda bat. Eskerrik asko, Alex. Izozkorik duzu. Mu. Mamia egiptoarra. Ni naiz aita, ni naiz aita.
Betirako kontuz ibili eta inoiz ez zauri. Non dago, Alex? Agian hemen egon daiteke. Ez dago ezer hemen. Baliteke Alex hemen egotea. Ez. Alex ez dago hemen. Ene. Au. Kaixo. Zer? Beldurtzea normala da, Alex. Goazen elkarrekin jolastera eta alaituko zaitu. Kaixo, Alex, goazen ibilaldi bat egitera. Ez erortzeak beldurra ematen dit. Etor zaitez, Alex, divertigarria izango da. Ez izan beldurrik, divertigarria izango da. Ez dakit. Alex, zurekin egongo naiz. Okay. Etor zaitez. Ongi. Aurrera. Alex. Oh. Divertigarria izan da. Alex, ilea moztu behar duzu. Ilea moztu. Ez. Aurrera, Alex. Ez izan beldurrik ilea mozteko. Ez dut nahi ilea moztu. Lasai, Alex. Ni ere joango naiz zurekin. Ongi. Aiama. Ez. Gustatzen zait, eskerrik asko, tagur. Ondo segi. Nork dator urrengoa? Alex, zure txanda da. Eseri, Alex. Tada. Alex, itxaron. Nork dator urrengoa? Muturrak moztu behar ditut bakarrik. Hau oso lasaigarria da. Ez dirudi hain txarra. Dena amaituta. Eskerrik asko. Alex, zure txanda da. Etorri. Ongi. Dena ondo joango da. Beno, nire ustez lasaigarria da. Oso ondo, Alex. Bikain. Dena amaituta. Gustatzen zait, eskerrik asko. Oso ondo, Alex beldurra gainditzeagatik. Opari bat daukat zuretzat. Wow. Eskerrik asko. Agur. Ez horregatik. Agur. Ikusi arte. Oh, nire hortza. Nire hortzak. Zer. Ez zait toki hau gustatzen. Niri bai, eskerrik asko dentistari. Ondo segi. Agur. Urrengoa. Nork dauka mina? Nor nahi du lehenengo joatea. Ura. Ongi, ni joango naiz lehenengo. Alex, eseri mesedez. Ireki ahoa mesedez. Ez. Izango zaitez ausarta. Egin dezakezu. Oso ondo. Nola sentitzen zara, Alex? Ondo sentitzen da, eskerrik asko. Ez horregatik. Bikain. Askoz hobeto sentitzen da. Alex, oso ausarta zara. Badakit, orain zuri dagokizu. Urrengoa. Zoaz, Julia. Gogoratu, beti garbitu hortzak oheratu aurretik eta goizean. Ados, eskerrik asko dentista. Dena garbi. Oheratzeko ordua. Goazen. Gabon umeak. Gabon Amona. Gabon Alex. Gabon Amona. Gabon. Amona, beldur naiz iluntasunarekin. Benetan, beldurtuta nago. Bikain. Beldurtzea normala da. Ai ama. Denbora behar da beldurrak gainditzeko.